Politiko profesional gisa hasi behar omen dut bideotxo hau. Nire burua saltzen, boto batzuen truke. Eta hala hasi behar. Gorka Etxeberriak Askeiro naiz. 31 urteko oreretarra. Eta egun, Donostiako Egia auzoan bizi naiz. Ikasla bertzalaken hasi nintzen militantzia hitzaren esanaia ikasten. Eta horretako gazte mugimenduan jarraitu nuen nire burua formatzen. Horrek, kalabozoa zanpatzera eraman gintuen. Gauzak, ondo egingo genituelaren seinale. Ez dakit gaztetasuna atzean utzi dudalako edo, nabaritzen da, edo momentua dalako baino ez, sortu neumaten ari naiz nire aletxoa egun. Sortuko birfundazioak ilusioa berrekarri du, eta responsabilitatea askatzetik, responsabilitatea askaintzeko pausoa eman dut. Kontseilu Nazionalean, pertsona berriak sartuta, inertziak ez gaitu iraganeko automatismoak erabiltzera bultzatuko. Esperientzia eza, ilusioarekin estali nahi dut. Euskal Herria dugu irabazteko.